eta behin esan behar dut EH Bilduren partetik ba, sekulako postasuna ematen digula benetan herri bat Bilboko kaleetan ikusteak. Sekulako postasuna ematen digu ba, bidea erakusten duelako. Bada herri bat bere presoak, euskal preso politikoak etxean nahi dituena. Eta lortuko dugu, gobernu guztien itxikeriaren gainetik lortuko dugu herriak horrela nahi duelako. Eta horrekin batera ere, gaurko egunean eta esan behar dugu, ba, bizita egin gabe gelditu diren senide eta lagun guztiei EH Bilduren partetik besarkada bero bana.